hauskorra laudelatako bihotz jausitako bihotz ari zara intzirika kexuz zara Bueno, hementxe gaude, eta guazen orkestera antolatu dugun, Alabedi Irratitik antolatu dugun mai inguru honi. Alabediren izan mediate irrati tailerrak izan dira gaur, eta oraingoan 3 gonbidatu ekarri ditugu Alabedi tabernara, euskal musika eta, bueno, bidegurutzean ala zubian galdera planteatu dugu. Zergatik gaude hemen, Alabedik 30 urte betetzen dituelako aurten, eta, gure asmoa, apur bat komunikazioaz eta musikaz hausnartzea eta solas egitea izango da. Horretarako, 3 gonbidatu ekarri ditugu, Jon Eskizabel, badok.info atariko koordinatzailea, blogaria eta nola ez musikazalea. Eta, euskal musikari buruzko hainbat artikulu eta liburu idatzi ditu, esaterako Itoiz ari single bat, eta euskal kantagintza pop, rock, folk, besteak beste. Honen inguruan arituko gara gero ere kantagintzaren inguruan. Bestetik, Josu Larrinaga etorri zaigu, soziologoa eta gizarte antropologia irakaslea, Euskal Herriko Unibertsitatean eta Hezkuntza Zientzien Fakultatean, eta parte hartuz ikerkuntza taldeko kidea dugu. Landutako ikergaiak, gizarte mugimenduak, ingurumena, kultura popularra, eta gizarte edota nortasun gatazka gaiak. Tab, Las razones del no, txalapartak argitaratutako liburuaren koordinatzailetariko bat izan genuen. Eta azkenik, eta ez horregatik garrantzi gutxikoa, Josu Zabala dugu, Bizkaitar Arabar basu jolea, trikiti jotzailea, soinularia, eta oroar musikari eta musikagile eta musikazalea. Txikitan Gasteizera etorri zen familiarekin, eta ertzainak taldearen sortzailetakoa dela esatea soberan, ez da? Taldeko kanta eta doinu gehienen egilea dugu. Gerora Zazpieskalde, Guta Gutarrak bezalako taldeak osatu zituen, Igor Elortza eta Unai Turregarekin batera, eta gaur egun zenbat gara elkartearekin lan egiten du besteak beste. Eta ondo baderitzozue, hasiko gara mai inguru honi hasiera ematen,
Eta, bueno, ni planteatuko dizuet, euskal musika bidegurutzean ala zubian galdera, Alabe Irratiak 30 urte beteko dituen urte honetan, nola ikusten duzuzuk, Josu, euskal musikak aurreko mende herrialdetik gaur egunera egindako ibilbidea? O nola ikusten duzu gaur egunetik abiatuta ordukoa? Bueno, esta galdera makala. 30 urtetan gauza asko pasatu dira. Esanin behar da, oin dela 30 urte hemen horrelako iraultza oso berezi bat gertatu zala. Hain zuzen ere, segurazki, garai hartan, Euskal Herrian gaztediak lehenbiziko aldiz ahots propio hartu eta bere estetika propioarekin aurreko belaunaldien kontrako estetiken kontra eginez eta beraien filosofia ere bukatuz, abiatu zen horrelako iraultza bat, oso emankorra izan zen eta gainera musika izan zen, garai ura hobeto edo gehien baten islatu zuen artea edo, ez dakit, edo ofizioa. Ura izan zen posible segurazki, garai hartan, aldaketa ikaragarriak sortu ziralako Espainiako estatuan, batez ere, eta horren ondorioz, filosofia alternatiboak eta hartzen dute indarra handia. Gainera lortzen da horrelako gauza bat, gaztiek garai hartan aldarrikapen propio asko eta bereziak zituzten. Adibidez, soldaduzkarena, eta horrek asko batzen zuen gaztedia. Neurri batean, emigranteen seme alabek eta bertoko semeen alabek oso bat zetozen beraien aldarrikapenetan. Eta orduan gaztediak ez dakit oso modu batu eta bildu batean erantzun zuen. Izan zen horrelako koherentzia handia garai hartako gaztedian, eta ganera gazte asko ziren garai hartan. Gaur egun, famili bakotxean, gazte gutxi izaten dira, baina garai hartan famili bakotxean, eta gaur, adibidez hori da agian aldatu den gauza bat, gizarte askosa zaharragoa da. Neurri batean, eta gaztediaren pisua, esanin behar da, logika batean, txikiagoa dala, eta horrek, ez dakit, eragin handia dauka, batez be, musika ez profesionalean eta horrelako ekimenetan. Zer aldatu da gehiago? Aldatu da batez ere industria, musikaren industria. Takit gaur egun ia amaitzear dago neurri handi batean, diskoetxeak garai hartan hasi ziren, eta gero eta diskotxe gehiago agertu zen, garai hartan, eta gaur egun desagertzen ari diren kontuak dira. Agertu da iraultza teknologikoarekin, erraztu da autoproduzioaren eta autoikoizpenaren bidea, eta gaur egun hori da, segurazki, behartuta, Euskal Herriko talde gehienek hartu behar duten bidea. Oso aukera gutxi dago industriaren aldetik, musikatik hasi eta bizializateko, eta zer aldatu da baita ere, publikoa garai hartan oso nobatua zen. Ez dakit, ertzainak hasi izan garaian jendeak ez zuen hemen musika asko entzun, orduen hasi izan roka entzuten. Gaur eguneko gaztiek danetik entzuten dute, eta askozat gehiago dakite musikari buruz. Nik esango nuke publikoa exigenteagoa dala gaur egun, beste alde batetik, eta ez dakit zerbaitekin errematatzeko, esanin behar da, konsumo iturak erabat aldatu dirala gaur egun,
musika oro har debaluatu egindan ofizioa dala, lehen garai hartan musika asko balore handiko kontua zan, danontzat. Gaur egun musika nun nahi daukagu eta ganera oso modu errezean eta nahi beste eta gehiago lortu aldugu ordaindu gabe. Beraz, nik uste dut debaluatu egin dala musikaren pisu simbolikoa eta, bueno, horrekin amaituko duz, honek ere zer esan beharko dute. Bai, gero sartuko gara, aipatu dituzu niruz palau gaiek horiekin. Bai, nola ikusten duzu egungo panorama musikala? Zubian gaudela esango zenuke, aldaketa baten erdian edo alako zerbait, ala bide gurutzean, aldaketaren ostean bide bat hartu edo beste bat hartu beharrean? Bueno, atxalde hon denoi, panorama edo alde askotatik aztertu daiteke ez da, baina nik usteet Josuk berak aipatu ditula gaur egungo panoramaren irustez gako asko ez da, dara diskogintzaren gainbehera, kontsumo ohituren aldaketa, belaunaldi berrien nolabait kultura musikala exigentiagoa edo jakintza edo zertza ez da, musikaren beraren devaluazioa eta bar, ez da. Orduan berak nire ustez ez gaude bide gurutze batean, nire ustez aldaketa dagoeneko gertatu da, eta ni ausartuko nintzake baina fetxa bat jartzera, eta ni ustez 2006ko urtarrilean metak itxi zanean, ni ustez hori izan zen mugarri bat, ez da, diskogintzan bederen. Ez bakarrik Euskal Herrin garai hartan zeuden 4 disketxe edo 5 disketxe nagusietako bat itxi zalako, bakarrik ez horregatik bakarrik, baizik eta ni ustez horrek nolabait eukizun alako eragin psikologikoa beste disketxetan ebai, ez? Nolabait ikusi zuten edo konturatu ziren, industria aldatzen nahi zala, garai bateko negozio eredua aldatzera zijoala, eta nolabait arriskoa hortzeola eta neurriak hartu behartzeala, edo nolabait edo zurrago jokatu, ez? Nire ustez orain asuntua niretzat galdera importantena edo niretzat nik nire buruari egiten dio dana edo nik eskatzen nagoena da urte hauetan guztietan gertatu diren aldaketei aurre egiteko zer egin dugun. Zer egin duen sektoreak, igual nire burua. Baina zer egin duen sektoreak, ez da? Zer egin du diskoen gintzak horri aurre egiteko, zer egin dute sortzaileek, zer egin dute kontzertu antolatzaileek, zer egin dute gaztetxeek, zer egin dute pixkat horri buruzko kezka duen edo sektorea osatzen duten zea guztik, ez? Eta nire ustez ezer gutxi ez da egin, ez? Modu bateratu batean. Hor gertatu erain bat aldaketa, euskal kantagintzari eragin diotenak, eta nire ustez askotan horren aurrean bilatu da alako irtenbide individual, ez da? Disketxe bakoitza jorratu du bere bidea, saiatu da, bere negozio edo bere enpresa edo enpresari eusten, batzuk amore eman dute, ez? Hortan, uste horrek ere agerian utzi du adibidez sortzaileen interesen eta disketxeen interesen arteko talka. Josuko beto esango du, seguramente disketxeen eta artisten edo musikarien arteko harremana inoiz ez dira izan idilikoak edo onenak, ez da? Baina gaur egun oso zaila da topatzea musikari bat disketxei buruz ondo itzingo duna. Ez nik uste dago dibortzio bat, eten bat oso handia, eta horrek eragin du autoekoizpenak gora egitea. Alde batetik nire ustez oso ondo dago autoekoizpenaren bidea, baina bestetik nire ustez disketxeak ere beharrezkoak dira, behar bada desagertzear dago. Egia esan gaur egun diskogintza Euskal Herrin dago desmantelatuta, ia. Desagertuko dan, ez dakit, baina nire ustez beharrezkoa diskogintza, musikariek edo taldeek edo bakarlariek behar dute diskogintza, behar da autoekoizpena, nik uste dagoela lekua denentzako, eta ni ustez zure gaurko mainguruaren leloari
helduz, bide gurutzean baino iain behar dana orain da zubia eraiki. Nolabait zubi bat edo sare bat osatu behar da, eta nire ustez, gertatu dian aldaketa hauek guztiei eman behartzaile erantzun, adostu, bateratu, edo oinarri batzuen gainean ados jarri, bakoitzak bere interes, bere helburuei uko egin gabe, baina, bueno, intzat, sektore bezala edo komunidade bezala edo ez dakit nola esan jokatu ez. Hortaz, nolabait, garai edo aro berri baten aurrean gaudela esango zenezak edo? Segun, lortzen bada zehozer eitea, bai egon gintezke. Ni ustez aro berri baten aurrean gaude. Kontua da, bueno, aro horrek eutxune asko dauzka, orduan. Ekoizle eta sortzaileen harremana o gatazka Liskarrei buruz zerbait gehitu nahiko zenuke, Josu? Bueno, bai, arrazoi du, Jonek esaten duenean, sortzaileen harremanak eta diskitzen arteko harremanak ez dirala oso onak izan. Baina ni gaurko egunari erreparatuz, gehiago esango nuke. Nik uste dut, gaur egun praktikamente 3-4 disketxe baino ez da geratzen. Aktibo Euskal Herrian. Eta badakizu eze pasatu da azkeneko krisi honetan bankuak eta zer egin duten. Nola herritarren dirua erabili duten banku batzuk altzatzeko. Nik uste du gaur egun musikariek ari direla gauza bera egiten disketxekin. Harrituko zinateke zenolako baldintzak ezartzen diren. Gaur egun disketxe batzuek ez dira ja bakarrik, zer ematen dute disketxeek? Disketxeek ematen dutena da, gaur egun gehien baten promozio bide bat, eta gutxi gehiago. Dira pur bat gestore, promotore, ez dakit. Gaur egun talde gehienei exigitzen zaie managergoa. Beraz, taldien kontzertuetatik zati bat ere nahi dute, ja ez dute bakarrik kobratuko diskuetatik eta beraiek ikustutako produktuetatik baizik eta taldetik ere bai. Nik uste dut oso baldintza oso gogorrak dirala, egia da ere, sortzaile askok ez dutela gaitasunik beraien promozioaz eta arduratzeko eta horregatik non bai derrigortuta onartu behar dute horrelako baldintzatan lan egitea, baina disketxe batekin kontratu bat eukitea gaur egun ez da segurazki edo oso kaso gutxitan izan alda negoziotxu bat. Bai, irudi negozioa, lana, merkantilizazioa, errentagarria izatea, guzti hori nazten denean musikaren kontuarekin, artea, pasioa, sormena, irudimena, nolabait talka egiten dutela bi mundu horiek, ezta? Musikarena, artearena alde batetik, eta bestetik merkatuarena, ez? Bai, hori duda barik. Ez dakit, ertzaina taldea oso talde naturala eta izan zen, esango nuke arrakasta lortu arte. Arrakasta lortu eta urte batzutara ere, oraindik mantentzen genuen gure hasierako espiritua eta koherentzia. Baina arrakastarekin, eta batez ere konturatzen zarenean, zure inguruan diru asko ari dela mugitzen, eta, zuk ez zura asko ikututzen eta, ez dakit, pentsatzen duzunean, edo horrekin bereziki arduratzen zarenean, nonbait horre taldearen espiritua ere aldatu egiten da. Baina, hori gaur egun oso talde gutxiei gertatu alzaien kontua da. Zoritxarrez. Garai baten, esan hori da, musika karreman estuagoa zuela, duela 50 urte gizarte mugimenduekin. Kalean gertatzen zenaren isla ziren taldeak, ez? Musika bera. 80ko hamarkadan adibidez, garaiko errealitate gordinak eragin zuen estanda musikan ere, ez? Punka adibidez izan zen alako nazka goiu gogor bat, ez? Orain ez du ematen antzekorik datorrenik, naiz eta goera antzekoa izan. Zu ze pentsatzen duzu honen inguruan? Orain dela,
pasan mendeko 60. hamarkadatik aurrera hemen Euskal Herrian gertatzen dena eta munduan gertatzen dena norai paraleloan bi fenomeno baten bi alde dira. Ez da alde batetik hemen Euskal Herrian gizarte mugimenduetan eta gatazka ziklo bat hasten da. Gatazka politiko eta sozialaren ziklo bat hasten da, Josuk esan duen moduan hor agertzen da sujeto politiko berri bat, gazteria, ordura arte gazteria zen oso tarte laburra bizitzan, soldaduzka egitean eta bukatzen zena gizonezkoentzako eta emakumezkoentzako, mutilek soldaduzkatik zetozenean, ezkontzen ziren dalanera eta hor bukatzen zen gazteria, oso kontu laburra zen. Baina hor batez be dagoen garapen edo aberastasun momentuagatik eta mendebalde osoan bapatean gazteria azten da izaten, gaztetasun azten da izaten oso ziklo luzea. Eta bueno, esan bezala hemen Euskal Herrian agertzen da gatazka politikoaren ziklori eta mundu osoan zehar ere edo behintzat mendebaldean halako ziklo antzerako bat zabaltzen da kontrakulturala deitu dena, ez da, bebai nolabait, eta hor gazteriak ere nolabait pisu berezia du, hemen Euskal Herrian ziklo bioiek nolabait surflarion baten moduan kabalkatzen dira bata besteari, ez da, kabalkatzen diote elkarri, eta hor ere agertzen da musika, nik bintzat niri gustatzen zait pop musika ditzea, popular musika delako, baina baldintza berri batzuetan ematen delako, eta baldintza teknologiko eta sozial berrietan ematen delako, igual gero itxe ingo dugurri buruz, eta hor agertzen da nolabait mugimendu horren agerpen kulturalik zabalduena da musikarena, ez da, momentu horretan. Eta orduan, sekulako protagonismo soziala lortzen du hori gazteen musika den hori edo musika berria edo musika popular hori, ez da. Egia da, hemen Euskal Herrian, 80. hamarkadan, bereziki ziklori nolabait, olatuek ere apurtxo bat ondarrera altzen direnean, batzutan halako repunte bat daukat, ez da, eta gorantza egiten dute, eta segurazki hori gertatu zen hemen Euskal Herrian, baldintza sozial berezi batzuk zeudelako, ez da, niri beti gustatzen goratzea, horre Durango aldean egiten zen fanzine literario batean, Txistuta Tamboril deitzen zena, atera zutela lako portada batean gaztelaniaz ipini zutela, Euskadi el país menos movido, el que no está parado está detenido. Eta nolabait ere zen hango orduko egoeraren, ez da, kriston langabezia, kriston errepresioa bebai, eta hori ere ez da nolabait topiko bat, benetazkoa zen garai hortan eta oso ohikoa zen redada masiboak eta loko kontuak, ez da, ez gara horretan ere. Eta orduan nolabait ziklo kontrakultural eta gaztazka ziklo horren hori repunte hori dago, ez da. Ze galdetzen duzu, ia gaur egungo egoera antzerakoa den. Nik ez dut ikusten nahi argi hain antzerakoa den Josuk esan duen moduan, ez da. Nolabait topiko bat bilakatu da esatea orduko talde askok esaten zuten, eta galdetzen zieten, zergatik egiten dituzu alako letrak eta ez dakizan. Ez gu kalean gaude, eta orduan kaleko kontua jorratu behar ditugu eta topiko bat bilakatu da, ez da? Baina Josuk esan duen moduan, orduan demografikoki ere gaurko egungo egoera, baina askozaz diferenteagoa zen, eta jende asko zegoen kalean hain zuzen ere, eta kaletik panorama hori ikusten zen, ez da? Gaur egun jendea dago etxean, edo jendea dago lokaletan, edo entzegu lokaletan, bebai, ez da, orduan ere zegoen, eta zegoen egia non musika jotzerik, horregatik ere jo behar zen musika segurazki, edo entzun behar zen musika gaur egun, pasatzen du beste aldea, ez da, gaur egun musika dibidez ere badago leku guztietan, eta bar, ez da, eta dizkagintzari dagokionez, igual gero gehiago, edo hemengo dizkagintzari buruz, hor pop kulturan eta pop musikarekin gertatzen da gauza berezi bat, ez da, horrekin garatzen dela, demografikoki ere posible zelako eta mundu mailan sekulako industria. Ni gustatzen zait Simon Strauss, soziologo kanadiar batek esaten duena, pop industria, pop kulturatik abiatzen dela. Badaude ere esaten dutene kontrakoa, pop kultura, pop industriak sortu zuela estatu batuetan eta baina. Ni beti naiz autonomiaren aldeko, hau da, nire tesia da mundua jendeak aldatzen duela eta kapitalismoari nolait horreri segitzen diola, ezta? Eta nire ustez hori gertatzen da eta oso argi ikusten da industria horrekin.
Eta horrela garatu da ere nire ustez Euskal Herrian, baina, karo, leku txikia izanik eta populazio txikia izanik, agian momentu horretan, dagoen moduan eta industria gutxi garatu da, ezta? Baina nola tesi horri kasu egiten badiogu nik esango nuke, hori industria horretan badago beste kontzeptu oso roi handia dago, baina marxismoak erabiltzen duena subsunzioa, ezta? Hori nekazaritza aztertzeko erabiltzen dute, horiek esaten dute, nekazaritza familiarra eta formalki egon dela kapitalismoaren barruan sartuta, eta errealki nolabait ez dagoela, ze bai, egia da diruarekin funtzionatzen dute, baina adibidez basarri batetan orain dela gutxi arte errenta gehiena ateratzen zen kapitalismoaren bide finanzieroetatik pasatu gabe, ezta? Eta nire ustez musika poparekin oroar, eta Euskal Herrian bereziki gertatzen da hori bebai. Nolabait subsuntzio formala dago, baina benetan mugimendua eta nolabait hortik kanpo dago. Claro, horretaz orduan bizi daiteke, eroz daiteke pisua eta ez daki zer, pues igual ez, ziklo batzuetan, musikari batzuk segurazki lortu dute, baina igual momentu honetan ezinezkoa da lortzea, ez da. Gatazka politiko eta ekonomikoaren aurrean, badirudi musikak nolabait gazten erantzunak bideratzeko aukera bat espodatzen duela, ez da, Josu? Bai, esan bezala, nolabait ziklo honetan, hori gazteria agertzen da sujeto politiko moduan, eta ez dakigu argi zergatik, literatura nolabait elitezko kultura delako, eta agian igual literaturen kontra jo behar zelako, artearen nahiko elitista zelako, eta batean hor dago musika pop edo popular hori jadanik komunikabideetan zabaltzen ari dena, oso klabe komerzialetan eta oso klabe, eta hor nolabait leherketa badago edo irekiera simboliko badago, eta hasten dira musikari batzuk nolabait horreri sekulako iraultzara egiten. Beste arteetan eta beste espresio kulturaletan egiten dabe bai, baina momentu horretan musika da berritasun gehien, irekira simboliko gehien erakusten duen artea. Eta nolabait bilakatzen da ikurra, erreza delako bebai, ez da? Musika oso tresna plastikoa da, eta oso ondo komunikatzen da bebai, agertzen diren baldintzak teknologiko berrietan, hori igual gero hitz egin behar zen, baina niretzako, benetazko iraultza teknologikoa eta pentsatu behar duguna, benetan gure historia honetan pop musikaren inguran, benetan eraginkorra eta erreala dena da 20. mendearen hasieran ematen dena. Hau da, asmatzen direnean teknologiak musika jasotzeko. Ordura arte musika edo idazten zen, musika kultoa elitezkoa zena, edo transmititzen zen, belaunaldiz benaldi, baina musika popularra ez egoen. Orduan asmatzen da nolabait, teknika batzuk asmatzen dira musika jasotzeko, musika hori grabatzeko, eta zabaltzen da hor, teknika horria zabaltzen dira musika banatzeko, eta musika jenderi entzunarazteko. Irratia benetan da hor teknologia iraultzailea, grabazio estudioa bebai da teknologia iraultzailea, pop musika bakarrik ulertu daiteke, grabatua delako, eta egiten diren hainbat gauza ezin izango lirateke egin grabatzen ez bada, eta grabazioaren bidez eta, hori ez da. Eta orduan, hor, esan dakoa, hor badago konexio real bat gaztearekin, eta orduan suposatzen du ere identitate bat. Bai, jarraian, sartuko gara bai nortasun kontuak eta musikaren papera horretan. Gade bat egin nahiko nizuke, Josu, zuri, musika lehen aipatu duzu alako zerbait ez, musika banalizatu, merkantilizatu, egin dela esan aldugu, kontsumorako produktu hutsa bihurtzerako bide horretan dago, ala, zelan ikusten duzu kontu hau? Bueno, nik esango nuke, gaur egun, inoiz baino musika gehiago konsumitzen dela, hori bat. Musika konsumitzen da, eta ganera, gero eta gehiago. Beraz, musikak berak ez du osasun arazo handirik. Musika asko badau,
kontua da baitaren nola konsumitzen dan. Eta gure garaian konsumoa izaten zen kolektiboa. Disko bat erostia oso garestia zen, eta normalean egiten genuena zen zapateria kalera, disko taberna edo rock taberna hoietara, eta bertan biltzen ginen, eta danok batera entzuten genuen musika. Ze gure etxean ez geneukan, hori egin behar genuen. Beraz, taldiak ezagutzea zan kuadrillako esperientzi kolektibo bat. Modu kolektibo batean entzuten genuen, zerbait kontzerturen bat edo bazan, Kristo guztia joaten zan, normalean ganera doainik izango ziren, gehienak eta Kristo guztia joaten zan, eta modu kolektiboan entzuten zuen. Eta gaur egun ikusten den gehiena izaten da aurikularrak, olako historiak, ordenadorean gordetako musika playlist ikaragarri luzeak, eta ganera bakotxak bere bidetik topatu egiten dau. Garai hartan, diskodendak ere, ziren, ez dakit, zaletuen bilgune bat. Askotan joaten ginen, diskoak entzutera, diskodendara, gero ezin izango genuken erosi. Entzungo genituzken 10, eta bat erosi. Eta bertara joaten ginenak, ez dakit danok, laguna ginen, nonbait, ez dakit, bazen komunidade bat. Eta gaur eguneko konsumo individualak nik usteot kentzen diola, piso simbolikoa. Ez dakit, adibide bat jartzea erren. Bustok, izan zen 60. hamarkadan, horrelako jaialdi erraldoi bat, nun lehengo aldiz 500.000 gazte bildu egin ziren modu librean, eta horrelako festa erraldoi hippie handi bat ospatu zuten, munduko talderik onenak jo zuten bertan, izan zen ikaragarrizko ez dakit, fenomeno bat, geratu zana historirako. Zergatik? Segurazki bizipen berbera, jende asko batera eukizuelako, eta jende asko dau kontatzeko. Gaur egun kaskoetatik, ez dakit, ez dago zer konta, beste inori. Besteak ere kaskoak baldin eta baditu. Agian egon daiteke entzuten bestelako gauza bat. Eta are gehiago, deskargen kontua horrekin, baita ere gertatzen da, konsumo oso inkonsientea dala gaur egunekoa, iruditzen zain niri, behintzat gazte askoena. Guk disko bat erosi baino arinago oso ondo pentsatzen genuen taldearen inguruan, jakin behar genuen filosofia, estetika, eta horrekin konbentzituta geundenean orduan erosi. Bestelan, eta gaur egun, ez dakit, entzuten dugu musika eta ez dakigu euskal talde badala txinos kantatzen, ala txino batzuk euskaraz kantatzen dutenak, edo ze hostia entzuten ari garen. Konsumitzen dira taldeak eta musika konsumitzen da taldeari buruz ezer jakin gabe, askotan, ez beti, Eta baitare, eta hori euskal musikari kalte egiten dion kontua da. Musikarena ez da Espainiako ligarena moduan, hori Ruperrek askotan aipatzen duen kontua da. Espainiako ligan, konpetitzen dute Real Madrid, Barcelona, eta gero Espainol, Atletik, eta ez dakiz zer. Bale. Baina hemen, musikaren liga honetan, konpetitzen du, Kristo guztia, konpetitzen du zea maiz, baina konpetitzen du Beck, Björk eta munduko Kristo guztiarekin. Hau da mundu mailako liga bat. Konpetizioa ez da lokala, musikaren konsumoan. Eta ganera, ez dakit, kanpoko hain errez lortzen danean, hemengo musika ganera ez dauka babesik. Ez instituzioen aldetik, ez dakit, Frantzian bezala, adibiz, Frantzian badago kuota bat, ezarrita bertako musikaren konsumoa behintzate minimo batean suspertzeko. Hemen hori mundu ireki bada. Zer esango nuke gehiago, ez dakit, hemen eskubia dago poterean, edo eskubiantzeko zerbait. Baina hemengo eskubiak ez du hemengo musikari konsumitzen, nik dakidala.
Besteak beste, ez dakit, euskal musikaren agian aje bat izan leike, ez dala musika normalizatua. Adibidez, Espainian musika komerzialena, nunbait, nik uste izango zala, ez dakit, La Vox eta horrelako programatan agertzen dana, Bisbal eta horrelako fenomenoena. Bisbal bat agertuko balitz euskaraz kantatzen, bueno, bidaliko genuken, baina Mirandatik bera, baina segituan. Ez genuken onartuko. Beraz, badirudi hemen euskal gizartean badugula horrelako erresistentzi bat musika komerzialnerako. Gero baita ere badago euskal taldeen artean, beste joera bat batzuena, muturrera joateko eta estilo estremotara joateko. Esanin behar da, gaur egun estilo oso anitz eta ugariak dirala, rockaren munduan, eta horren arabera tribu ezberdinak sortzen dirala. Ez dakit, heavyen tribuan egon lik ez dakit zenbait salkapen, eta beraien artean igual oso harreman gutxi, eta ganera bestearena mespretsatu egiten dute. Horrek zer egiten du, horrelako gure bezalako herri oso txiki batean, klaro, herri txiki bat zatitzen baduzu tribu askotan, oso zaila izango dala hortik tribu hoien babesarekin sortzea talde bat denbora asko irango duena edo ez dakit profesionaltasunera heldu izango duena, salbuespenak izango dira. Beraz, nik uste dute musika Euskal Herrian gaur egun euskal musika nola bai biltzeko iruditzen zait, ganera, eta 80. hamarkadan euskarak prestigio sozial handia zeukan. Hemen Gasteizko erdaldunak, esan posible horrelako gauza bat antolatzea garai hartan, Gasteizen. Gaur egun euskaldun askoz gehiago dago Gasteizen eta hau posible da. Baina esan nuke gizartean, ez dakit, gaur egun euskararen kontrako iritziak agertzen direla ja inkluso publikoan, politikari batzuen ahotan, oso modu nabarmenean. Ari diranak esaten euskarak, ez dakit, gauza ofizial bat edo bihurtu dela, eta funtzionarioen hizkuntza, eta ez dakit zer, eta, bueno, badira hor, euskararen kontrako, ez dakit, eraso batzuk, garai hartan, bueno, ez zeudenak, eta, bueno, amaitzeko hori, geratu dela, euskal musika dela konsumo familiarreko kontu bat. 80. hamarkadan Lapoia, Zikatriz eta Artzainak batera joal genuen, eta publiko berbera zan, euskaldunak eta erdaldunak nahaztuta, inolako arazorik gabe, gaztetxetan bezala, eta ez dakit, gaur egun, euskal munduan ez dauden euskal herritarrak, edo euskal herrian bizi diren asko, ez dutela euskal musika konsumitzen. Eta are gehiago esango nuke, euskaraz dakiten gazte eta jende asko, gazteak asko, ez dutela euskal musika ere konsumitzen. Agian, gaur egun, gaztediak ez daukalako aldarrikapen propio eta berezirik. Agian hori da falta dana. Ke mal. Bueno, ez gaitezen horren eskor jarri, saiatu gaitezen alternatibak edo azpimarratzen, ez da, bueno. Aizu joan, gaur egun oraindik atxera begira, bueno, beti musika sari garela, beti atxera begira, bueno, atxera begira jarraitzen dugu. Txosnetan adibidez, duela 20 urteko musika bera jartzen da, sortxerako orduan ere, atxera begira aritzen garela ematen du. Zure zutabe baten, bueno, Simon Reynolds historialariaren eta musika kritikariaren arabera, gizaldi osoan ez da bere iragan gertukoan sorturiko artefaktu kulturalekin hain obsesionatuta bizi den beste jendarterik izan. Ados haude esaldi potolo honekin. Josok erantzun beharko du igual. Retromania... Bai, bakit... Bai, nik uste hala dala, ez? Eta,
bueno, ez du zertan txarra izan ere, ez dakit. Egia da mundu mailan badagola alako revisionismo edo revival moduko bat, ez? Oso zabaldua azken urtetan, ez da? Hainbat talde 80ko hamarkadak eta berriz biltzen hasi dira, eta, bueno, tributo taldeak ere sortzen dira, musikalak, eta batzutan talde batzuk aukeratzen dute disko bat, eta kontzertuan jotze dute disko hori, hasi eta buka, bere ordenean, eta bar, eta bar. Eta moda hori edo nolabait gurera ere etorri da. Nik uste Euskal Herrin atzera begiratzearena oso kontu aspaldikoa da, ez da. Ni bintzat, niri bat ere gustatzen etzaidana, alde batetik. Arrazoi bategatik, ni uste atzera begira horrek kentzen dio espazioa gaur egungoari, ez? Eta orduan, aukera balego atzera begiratze hori elkar bizitzan modu orekatu batean gaur egungo musikarekin, pixkat, biak orekan elkar bizitzeko, primeran, baina ez dago hau ez da Inglaterra, hemen ezin dezu entzun Beatles eta azken modako talde berria irratian modu zean, orduan. Nik uste hemen Euskal Herrin asko begiratzen degula atzera, eta kasik esango nuke orain inoiz baino gehiago, ez da? Ez bakarri txosnetan, nik aipatuko nuke tabernen kontua, ez da? Eta nik ustez tabernena adibidez bada gauza bat galdu dana eta ez dakit inoiz berreskuratuko dugu. Tabernetan galdu da musika, ez bakarrik euskal musika, galdu da musika modernoa gaur egungoa jartzeko eta musika zaintzeko kultura hori eta ohitura hori, nik uste alperri galdu dela eta orain dena da Spotify eta zea, ez. Eta euskal musikaren kasuan berdin, ez da, eta gero hor dago, nolabait revisionismo edo kutsu nostalgiko hori, ikusten egia azken urtetan, nik uste krisiaren ondorioz ere, pixkat asmatu dira olako jaialdi batzuk, pixkat gora ekartzeko garai marabilloso haiek, ez da, 70ko eta 70ko urte horiek. Eta, bueno, ez dakit ni kritiko naiz gauza horiekin, uste sortuko dira besteak eta olako ekitaldiak ez dira mesederagarriak euskal musikari, uste ezer aportatzen dutenak. Eta esan bezala, niretzat problema da horrek kentzen diola nolabait espazioa gaur egungo musikari, eta adibidez, aipatu daiteke telebistan bertan, ez da? Horre sortuko dira besteak edo Gugira, edo Baionatik Bilbora, edo jaialdi horiek, uste denak grabatu eta telebistan eman izan dituzte, prime timeen, ETV-en. Ez dut esango hoien ordez ez dakite gaur egungo talde baten kontzertu emango zuten, ez da? Baina hori ematen badute, seguro ez dutela emango gaur egungo talde batena. Eta ematen zaio ordutegi hortan, ez? Willis Drummonden kontzertua bekatun jaialdi hortan emantzuna, botatzen dizute gaueko 12an, ETV-irun, eta askoz modu zeagoan, ez? Baina bestea jartzen dizute gaueko 9etan, Eguberritan, familia osoak ikus dezan. Orduan, bai, nire ustez atzera begiratze hori edo hori beti egon da, orain inoiz baino gehiago, eta bueno, horrek erakusten du nire ustez azken finean nahiko herri konservadorea garela alde askotan, eta hortan ere bai, ez da. Piskat Josuk lehen esan dakoaren ari da piskat konsumoarena, ze bada gai bat nire ustez importantea, ez? Konsumo kolektibo individuala. Eta nire ustez hori oso puntu importanteana, ze ustez igual, inkluso diskogintzaren egoera, baino garrantzitsuagoa da, ez? Nola konsumitzen dugun musika gaur egun, nola partekatzen dugun jendearekin, diskoak, musika, hitz egiten dugu, eta ni behintzat kezkatzen nau, kezkatu edo. Ikusteet ez dugula hitz egiten musikari buruz, nik lagunak dauzkate musikazaleak, eta ez dugu hitz egiten. Garai batean hitz egiten genduen, edo trukatzen genituen diskoak, eta bar, orain erosten ditugu, baina ez ditugu trukatzen adibidez. Ze nahi badu diskori jetxiko du, edo erosiko du, edo jetxiko du. Orduan ez diot pasatu behar. Eta berak ez dit ere pasa behar, ze esaten baitondoa gola nik egingo de jetxi, edo erosiko dut. Edo entzungo dut Spotifyin. Eta nire ustez,
berreskuratu behar da, eta igual geratzea da pizkatola hippie edo kutre edo ez da gindola esan, baina ni ustez adibidez kafea eta gaietak bezalako egitasmoak oso garrantzitsuak dira alde horretatik, ez da? Egiten dute Gernikan hilean behin gonbidatzen dute musikari bat, eta musikari horrek aukeratzen du diskoa, eta normalean izaten da nazioarteko disko bat aukeratzen duna, eta egite dute denak elkarrekin entzun, ez da? Eta gero kontzertu ematen du. Nire ustez, egia da, jendea ez dago kalean, nire ustez kantua edo musika kaleratea behar dugu berriro, ez? Eta nire ustez, sortu behar dira foroak jendeak musika konpartitzeko, zen nire ustez horren bidez sortzen da zaletasuna, interesa, ezagutza, eta nire ustez hori da falta dana. Hori da falta dan, jendeari falta zaiona da, gogoa ezagutzeko interesa, nik hori bintzat hori sumatzen dut, ez? Jendeak ez du ezagutzen, ez daki zer publikatu dan, zer ez dan publikatu, eta nire ustez hori... Ekimenak sortu behar dira musika konpartitzeko, musika zitzeiteko, eta zaletasun hori pizteko, ez da git. Zer bakitu nahi zenun, ez da? Simon Reynoldsen arira, ez da, bai, berak esaten du momentu honetan pop musikalako bukle edo loop batean sartuta dagoela, ez da, bueno, Euskaldunok antza, omen gara espezialista bukle malenkoniatxuetan sartzen orduan, baina honek Reynoldsek ere esaten du bere ustez, eta bueno, hori bere iritzea da, ez da, baina musikaren eta gazteriaren kulturan eta egon den azken momentu iraultzailea edo azken iraultza edo mugimendua izan dela rave kultura, ez da, hau da, eta logika du, ez da, nolabait gatazka ziklo hori eta kontrakulturaren ziklo hori nolabait agortzen doazen neurrian, jende gazteak ikusten du, orain resultake kondenatuta nago gazte izaten iaia jubilatu arte izango naiz prekario, lanetik lanera salto egin beharko naiz 2 edo 7 edo 5 urten behin, eta orduan betirako hori, alako gazte izan behar naiz, tira, hedonismoa, ez da? Parranda eta sexual bada, eta pastiak, eta nolait hori da rave kultura, ez da? Nik esango nuke, dena den, hemen Euskal Herrian eukidugula alako rave hedonismoaren agerpen oso berezitu bat. Malenkoniatxua, baina hedonista total, eta hori izan da txosna kultura. Gertatzen dena txosna kultura hori, hain zuzen ere musikarloan izan dela erabat retro, erabat izostuta dago garai bateko musika zehatz batean, eta gainera askotan ipintzen da inolako gustori gabe, oso gutxitan dago persona bat dedikatua begiratzera zenbait jende dagoen eta zer jar daiteken eta batzutan ere behin Joni entzun nion, baten bateri esan zioten musika berezitu batzuk ipintzen bazituen hori ezela mobilizatzailea, ezta? Eta hor egoera oso txarra da zentzu horretan gure txosna kulturan, eta horrekin daukagu problema bat, eta benetan igual gauzak aldatzen hasteko hasi beharko ginateke halako gauzak exijitzen txosna kulturan, eta Jonek esan duen moduan tabernetetan eta bai, esan behar da nik Gasteizko txosna gunea ez dudala ezagutzen inoiz ez naz egon, zen nire herriko jaiekin koinziditzen du, eta taberna honetan oso musika hona ipintzen dela, askotan egon naiz, eta esan bezala, ez da. Eta dena gero retromaniari buruz, hau da, hainbat retromania forma edo, ez dira zertan kaltegarri izan behar, nire ustez, ez da, hor dago ezaera bat tradizioa ez dena plagioa dela, ez da, eta pop musika hor tradizioa eta plagioaren artean mugitzen da beti, eta edonun egon daiteke zera, eta ipiniko dute ejemplo zehatz bat, ez da, Gasteizko talde bat, Sacramento izenekoa. Orain dela gutxi entzun nuen, eta, hombre, hori, bada talde bat, eurek esaten dute, rock progresiboa, folk, psikodelia, alako gauza gehin dituztela, ez da? Eta dituztela referentzia moduan Fight for Convention, baina bebaiz lehenengo itoiz, eta ez dakiz zer. Claro, esaten duzu zentzu horretan, erabat retro da. Baina gaur egungo Euskal Herriko egoera kulturalean, hombre,
ja adin bat euki dugunok eta itoiz, ezekileko itoiz eta zuzenean inoiz ikusi genuenok, ikusten dugu sakramento eta kriston deja vu sensazio daukagu. Baina publiko gehienarentzat, izan daiteke musika berri bat, musika sorpresibo bat, nolabait hori nahiko aparkatu eta soinu hori hor historian gelditu da, baloratua, baina ez da entzuten, eta segurazki hortik talde batek lor dezake bere estilo propioa eta bere bidea egin, ezta? Halako zeratik abiatuta. Halako retromaniaren kontra, ustez hori ona da eta lagungarria da eta zea da, ezta? Beste retromania mota bat, hau narrutuko dudanez, ez dute taldearen izena aipatuko, baina Itziar izeneko emakume baten semeak omen dira. Hau da, eurek esaten dute argita garbi, egin nahi dutela, hori kortaturen musika, ez dakiz zer hori txosna kultura horretan hain jorratuta eta hain zera dagoen hori, eta gainera egin nahi dute, egiten zen moduan eta piraguatik txupatu. Hori da, nire ustez, eta laburi izateko, hori da, retromania endekagarria, ez da. Atzera begiratze hori ez da bakarrik atzera begiratzea da, baina beti musika bera dela, atzera begira eta beti musika bera dela entzuten dena, ez dela ez Doka Amairu edo Rorrai Kalbasko, baina beste hainbat talde, hainbat bakarlari ez dira sekula entzuten, garai hartakoak, eta erabat... Bai, badaudalako joera nabarmenduak, ez? Bueno, bestetik... Zuek irurok, ez dakit, igual zu bat indikazita diozu, nola baloratzen duzue teknologia berriek musikan duten eragina? Aprobetxatzen alditugu eskura jartzen dizkibuten tresnak korporazioen esku daude beti eta saltzen digute eta gaina etxean sartzen digute. Zein izango da, zuen ustez, musikak etorkizunean egingo duen bidea, honi dagokionez? Josuni. Bueno, orain dela pare bat urte do, egon nintzen Euskal Herriko diskografikoen elkarten jardunaldi batean, esan zieten hori zeo zer esateko, eta han hori, nik esan nuen nolait hori, lehen esan dut nire ustez, benetan iraultza teknologikoa 20. mendearen lehenengo erdialdean gertatzen dena dela, ez da? Han esan nuen, eta nire ustez ondino daukazea, diskoa bera, nire ustez bi industria daude 20. mendeko prototipikoa direnak, eta segurazki, 21. mendearen bukaeran agian ez dira existituko. Eta bata da automobilgintza eta bestea da diskagintza. Automobilgintza existitzeko eta indartzu egoteko behar da petrolioa, behar da, eta hori gutxi gora bera gero eta konsenso zientifikoa handiago dago esateko agortzen ari dela eta gitxi gelditzen dela, ezta? Biniloa bera petrolioaren derivatua da, edo subprodukto bat obezanez, ezta? Eta hori topatu zutenez, igual hasiko ziren diskak egiten era masiboan, eta asmatu zuten industria hau. Eta orduan, petroliri ez badago, igual ez dago, ez da vinilorik urte batzu barru, ezta? Baina askozaz energia gutxiago erabiltzeko posibilitatea baldin badaude, ikusiko dugu orain etengabe asmatzen diren euskarriak ze puntura arte baliagarriak eta bideragarriak diren geroko baten, baina hori esan nuenean gero batek esan zian, zela apokaliptiko jartzen zara eta dakize, dinot, hori nahiko epe luzera gertatuko da, ezta? Baina gaur egun gertatu dena izan da, hori han esaten nuen bai, diskoak nolait bilakatu zirela objeto auratikoak, ezta, auradunak. Hor bat zegoen filosofa Walter Benjamin esaten zuena, hori arte obra ezinezkoa zela teknikoki arreproduzitu albazen, ez da, argazki gintzari buruz, eta ditzen zen, asko erabilida bere zera, ez da. Diska hain zuzen ere da, nolabait, objeto, ez dut esango arte lan bat dela edo, baina da, objetu bat, nolabait, aura duena, hau da, diska erosten genuen, musikagatik, portadagatik, eta nolabait hori ukitzea importantea zelako, ez da. Gaur egun aura dago teknologian, osea, gaur importantea da eukitzea azken
ipoz edo ipaz edo ez dakiz zer, barruan daukaguna gutxieneko da, eta ikusi beharko litzateke zenbat egongo diren hortik erabat utzik, eta zenbat dauden kakaz beterik, eta inoiz erabiltzen ez den gauzetaz beterik, ez da? Haura nolabait teknologian dago. Baina ni ustez, honek benetan luzaera eukiko duen, azken aldaketagoe benetan gelditzeko etorri diren ala ez da erraza esatea, baina ez du zertan izan behar. Azken urte hauetan, hori oso, nolabait, erregai fosilen abaroan, kapitalismoa sartu da halako izugarrizko azelerazioan, ez da? Eta orduan, produktuak etengabe sortu behar dira. Baina helduko gara beste gora batetara. Eta musikak iraungo du, musika entzuten segituko dugu, igual gehiago zuzenean, edo gehiago musika izan beharko da akustikoagoa. Diska bat entzuteko, segurazki energia sortu daiteke, etxean bizikleta estatikoan egiten duzun bitartean, eta gaur egun jende asko egiten du hori, ez dut uste problema asko egongo denik nolabait musika reproduzitzeko, baina musika modu batean ala bestean segituko du izaten. Eta gaur egun hori panoramak teknologikoa ez dakize puntura arte egonkortuko den epe ertainera bez, Zerbait gehiago egitu nahi diozu herri, egia bada... Teknologiak, hemen ez dakit, nik ez dakit horren beste, ez da? Baina, aldaketa izugarriak ekarri ditu. Bat, eta, disketxen desagerpenarekin desagertzen da baita ere musika filtratzeko modu bat. Garai batean, talde asko izaten zen, baina ez zuten guztia grabatzen, guztia ezitzaien aukera ematen. Horrek esan nahi zuen, bazirala teorizko aditu batzuk, erabakitzen zutenak, zein talde funtzionatuko dauden eta zein talde ez. Hor, Euskal Herrian aipatu beharko genuke, ez dakit, kazatalentos handiena izan den Marino Goñi, dudari gabe. Ez dakit, oraindik martxan eta arrakasta duten talde askok eta askok bere lehenengo diskoa berarekin grabatu egin zuten. Gero, gehienak eskapatzen ziren, diru kontuak eta zirala, noski. Bai, gaur egun edo nor grabatu aldu disko bat eta auki aldau disko bat nahi duen lekuan. Hori gaur egun oso erreza da. Beraz esan genezaken demokratizatu dala ordenadore batekin grabatu alduzuzuk disko bat zure etxean. Eta badira hortik batzuk, fenomeno batzuk, ganera kalidate handiko produktuak sortzen dituztenak, modu horretan. Eta teknologiak erraztu dau, ekoizpenaren prozesua. Baita ere zabaltzeko metodoak, hor dago internet sarea. Ez dakit, batzuentzat aislatzen gaituena, baina beste batzuentzat bildu. Bildu algaituen sare bat izan daitekena, baita ere. Eta aldatu dira, musika komunikatzeko sistemak, ene ustez eta euskal musikari, erreparatuz, hoxe botatzen donik faltan. Sarean, euskal musikaren, indar gune bat, indar gune anitz eta potente bat. Nik uste dut hemen sortu beharko genukela holan euskal emule bat edo euskal ez dakizer, Spotify bat, non modu librean eta aldala autore eta artisten eskubideak minimotxo baten errespetatuz, gaur egun musika askozaz merkeagoa da, edo askozaz merkeago saldu daiteke. Talde asko gaur egun ari dira oparitzen. Ez dakit, euskal musikaren azken pelotazoa izan da negua joan data, zea maizena, ez dakit, gogoratu beharko genuke, zea maizek diskoa, belenengo kontzertuetan oparitzen zuela sarrerarekin. Beraz, begira zer egin behar dan gaur egun, zure musika entzun dadin,
gaur egun euskal musika mantentzen bada musikarien ekimenez, da gehien baten, eta horrei esker, eta bueno, hori eskertu beharko genieke, teknologiak asko laguntzen du horretan, baina nik esango nuke sarean euskal musikak gabezi handiak baditula, oraindik. Eta zuri, Josu, zuri, berriro. Kantuak sortzeak lanbide bate izan beharko luke? Eta hala bada, Euskal Herrian euskarazko rock and rollak oraindik dirurik ematen ez duen honetan, zein izango litzateke soluzioa baldin eta badago? Bueno, ez dakit zer izan behar dan, baina esango dizut gauza bat. Herri baten euskultore izatea, lanbide duin bat izan albada, edo idazle izatea, bizibide bat duina izan albada, edo musikari, edo nahi duzuna, ieltxeroa, zaborbiltzaile, jarri ogibide guztiak. Nik uste dut horrek erakusten duela gizarte baten osasun maila bat. Gizarte batean, ez dakit, baztertuko bagenituzken hainbat bizibide arteekin eta kulturarekin zerikusia dutenak edo jakintzarekin zerikusia duten horiek, nik uste dut gizarte horren pobretasuna erakusten dela erabat. Beste kontu bada, musikaren munduan, eta batez ere maila handietan, eta batez ere diskografiken garai handi horietan, nun negozio handia izaten zen, noraino abusatu indan publikoarekin, eta noraino, ez dakit, gaizki banatuta dagoen, ez dakit, musikaren, ez dakit, prezioa, ez da? Eta, bueno, hor ere diskutitu beharko genuke. Baina nik uste, adibidez, Kuban musikariarena da ogibide bat. Gobernuak antolatzen ditu horrelako, ez dakit, epaile gisako tipo batzuk. Esparru baten, batzuei tokatuko zaie hoteletan herri musikarena egitea, eta beste batzuk, beste maila bat. Idade minimo batekin egin eskero, ez dakit, ogibide duin bat izan alda, Kuban, hemen zergatik ez. Komentatzeagatik honekin apurtxo bat, etorri zaitorrela burura. Esaten dute Elvis Presley, Sun Recordsen, deskubritu zutela Elvis Presley, Elvis joan zelako ara, bere amarentzako diska bat grabatu nahi zuelako. Orduan diska grabatzen ziren, zu jaten zinen, abesten zenuen, eta emanten zituten viniloa, eta bere amari kanta